Hola zuek, zer moduz espaldiko, zema denbora zuekin nola berbein gabe. Bueno, netor kontatzera bihar, ostirala, ustaiak 29, maialen eguna zorionak maial, bihar berriro zorionduko dut, baina bueno. Ospatzen da Tortxurrok, ospatzen dala eta Rabian. Dala presoen aldeko jaialdi edo ekitaldi bat edo nahi dozuen bezala deitu. Eta bertan dare kontzertuak, ekitaldi ezberdinak, eta ekintza eta gauza asko. Eta orduan, bertara goiaz, bihar eta nik daukat maleteen gabe, motxilia. Orduan, barakutziko zuet zeruan bioten. Baina, hori erakutzi eta konta horretik, goiaz, Iruñan hartu dugu Loitxoko lekua, ze aurten, tamalez ez dago Loitxoko, kanpina Loitxoko aukeria bertan, hasi hartu dugu Loitxoko lekua, dala residentzia universitario bat Iruñan. Eta, hori ja bihar erakutzeko zu eta ber ze panorama edo ze topatzen dugunan. Eta hori autobusa dauko Bergaratik juteko eta bueltatzeko. Hori dana azalduta gero erakutzeko zuet ja, bengoz, ze eraman bioten edo nik ze eraman goneban, olako jaialdi edo ekitaldi batera. Bale? Bueno, a ber, dauko, hau da, eruan bioten da naula bizino generala. Dauko, lehenengo hemen erame betxuten trekinak diela betikuak. Gero hemen dauko, esiko naiz jertzietatik. Eruan biot, jertzea hau, dala Bergarako gaztetxekoa zurixa da, baina ezkeia dago pixkat desterro ezauta. Eta gero hau gazte martxakoa superpolitxa dala, txankletak, dutxarako, zenbaz, txankleta normalak, pijamia, han badari toaiak eta izarak, baina bururako toaia, badazpada, kamara monadita hau Bergarako gaixetan tokau gatena, argazkisak eta etaratzeko, eta bidixuak baitzen ditu. Bibeta horreko honek, auritzek topo zitxun juerga baten, eta, nik dauzkat, kargadore portatila, nagola etxu una mierda, ez dut beterako behar misua, porque lotzia ematen dau. Bi abaniko, hau la pegatinana da, hau espero ez erabili behar izatea, porque pila bat jodiuko sostan, eta hau da mutrikuko gaixetan eros egin jona. Gero, bi neceser dauzkat, hemen daukat makillaje eta, etxerakutzeko zuet, eta hemen dutxako gauzak eta barruko ropia, hemen daukat errinoneria betikua, berri xakin zela ez, eta horrekuak, porque ya ez ciega eta lentillakin ez, lentillak entze dutenien, oso jazteko. Hau da, bueltarako luka, kamiseta morea, praka honek superpolitxa dienak, eta konjunto zela ez kaltzetinak. Gero, hau da, bihar eruan bioten outfita, baina, hemen datoz, zalantzak. Gorro hori eta hori, erosin nituen aurrekuan, edoko zuet TikTokian bidixua. Eta orduan, gorro hau nahi neban ez jantzi, nahi neban kamiseta zuri bat eraman. Eta, praka beltzak dielan maiak, eta, galtzea erditxoak konjunto gorruakin. Eta orduan, dudia da. Zer amatengo, ez eraman gotu. Merina gris, gehiagik egaten naiz, porque eski ba naiz, edo lotagabena. Baina eski hemen mobidia da. Bihar, Merina Grisek dauka kontzertua beste nun baitzen, orduan da lotio. Ke fallo. Orduan, hau igual. Baina, eski dudia daukat. Eta gero, komplemento bezala eraman bida ditu da, lartxako honek, eta eraztu nau, eski txulezimoa diela. Eta begarren egunerako dauko, praka honek erakutzen notzuenak Instan eta TikToken eta leku guztietan, eta gero top hau, superkomodua dala, top normal bat, gorro honekin, eta kaltzetinak konjunto. Eta jazta. Egunon, zuek, ze moduz. Ni nago super urduri, oso urduri. Ze, gaur da ustaiako 29, zorionak maialen mugika, zorionak. Zimaz, asko metxegat, punto. Hori, gaur retortxura goiaz, eta nago super urduri. Dia, goizeko 10 eta zegozen, eta ja, motxilia atzo bukatu neban prestatzen, eta prestaudot batian berriro goia soporretara. Lau lagun eta prestaudot hemen gauzak, eraman bide txutenak, eta jantzi naiz, azkianian Merina Gerriz, indetxut, hola bi honek, igiak ez eukitzeko aurpegixan, praktikamente, jantzi ditut belarritxako maravilloso honek, eta eraztun hau diela, Bergarako neska batek eta bere lagun batekin dakua, lagako zuet hemen behian bere Insta eta sare sozialak, eta os komento, eramaten dut gaur, Merina Gerrizen kamisetia. Eski ezuek, benetan, batzutan uste dut, ez badakit, nahizela, gauzen oso fan. Orduan, ez dut ematen astitxoa dana jazteko. Baina,
procedemos gorrua. Hartzen duzula, como una señora, eta gero dauzka honek, nik oso batzera bota, lotuta ukitzeko. Eta, dauzkat galtzerdi berdeak bebai. Ze, klaro gorruakena konjunto, baina jertzia bebai da berdea. Da akabun jertzia. Dala Galdakako musika talde bat, bebai dauke, taldeko batzuk bebai dauke elektrotxaranga, eta, saltza guztietan daren, ere ustez entzunen musikia, dala la letxe, bebai daukateren zedia. Eta, atzetik jertzia da blanda. Eta, oso gatorrak dira bebai. Eta, hau konta guztian, berta horiet riñoneria ez dutela eruan behar kartera hundixa, ze asko okupatzen dago eta badazpada ez dut eruan behar. Eta riñoneran txartu dut espanetakoa, eta nun dago hemen, ez neuka sartuta. Fenistil, oso importantia da, porque bitxo guztiak pekatzen duzte. Maskarillak bai autobuserako. Eta jazta, eta nire lehen guzuen etxera, eman viajatelako mailiri bereko jarra, udalekutan inotzana, daukala hemen bat, sekusen eban eria, eta beretako beste bat ineban. Eta nire lehen guzuen eman viajate erropa batzuk. Eta gero geratuga kafia hartzeko, eta ja autobusera juteko. Así que, orduakin pixkat, esto, así que ja. Hola, zuek, Iruñan gareia, hori da gure hotela, ez da mimi. Hotela komila artean. Eta hoin bazkaldun bihu hemen eguzkitzaletan, eta bukaixua, eta gero gauzak laga, eta bagoiaz, atarra biara. Vale. Bueno, inbio primera impresión, gelianaz. Hau da zabaltzen da. Biako. Bai. Oh, zeu zain. Izbilua. Bio, Xabiertan eretako. Telebistaza. Leioza. ¿Qué televisión más cuadra? Biztukixak. Mai bat. Gauza lagatzeko porque ikasitu bihar. Eta, jazta. Hau da, gelia. Eta komuna faltada, erakustia. A ver, komuna. Eta, bueno, el bañito. Ate transluzidua. Hemen ni. Ate transluzidua dauko. Eta hemen ni. Eta hemen kaka eta itxeko. Favoritoa daukoko. Hori, hemen xabizetan ni. Opa. Txukitu hartu bio, onda zibi dugu atortxu. Ya badoia. Oino, jarraitu bio. Jarraitu bio. Ale. Hola, egunon, ze moduz. Bueno, heldu gaitxera, goizeko 8:00,
Bai. baina janda, kriston tostada ona, increíble. Eta oin bazkaldu bio... Hori, argazki jarriko. Oin bazkaldu bio la taberna baten, pixkat de lasai eta gero goia Santxon ikustera. Baina, dioeran inork ez du zalantzan harriko, esaldi hori zurea. Hola, zuek itzen hau kristoneko berua. Ikusi emergentia zela dago, esponja eta. Jenden ibilbed ikusten, eta ezin da egon, ezin da Ezin egon. dagoen dugu berua, osea. Eta etorri gai itzaletara, bota inga, Bai, eta hemendik ikuskoko. eta bizirautera. Bai, bizi aleira. Izan bedia, herriaren dako poesia. Izan bedia, I cannot wait. I need to carry on and pick it up myself. ¿Cómo estamos? We're here to play. We're here to play. Now sempre stand for the game. Inguruan dena silueta eta lurrean milak kristau. Zure besarkadak elkarrekin geudenean enitxuen gorde. Somatem desculta la remode dins. Sempre ocurrències va fent fosc i no es veu al camí. Sobre la tierra solo manda el sol. Esta noche es la adecuada para salir a vacilar. Ya llegan los piratas de ciudad. Esta noche no se duerme en ningún lugar. Toman la gente que se fiesta porque el viernes se quieren desconectar. Hoy venimos para la torchu y nos vamos a portar mal. Cada mañana de la semana pensando en... Hola, zuek, ze moduz, bueno, ikusiko ezineten bezala, bidiz bana maieria grebatzia ez du jaten, ze egoeria esan munduko honena, autobusian etxera buelta genean, maleti, bueno, motxilia dez egin eta dutxauta lotara jo nintzen. Así que, bueno, hori aprobetxauta, erabaki dut itxi gaula valorazio bat atortxuna en general. Bueno, kontzertuak, pasote bat, bueno, lekua flipa behin genuen. Nahiz gunea, sin duda, nire favoritua, oso ondo zuen antolatuta hori txosnak eta janari txosna eta ez dena tokisa. Baitxasokan kriston berdegunia hor botata goteko aprobetxo ginula
egunero, zierako kontzertuak ikusteko taulan, eta gero beste bi estenatokixak kristonak ziren, leku pila batzuan dantza itxeko, hori zala una maravilla, jende asko zeuan, aurrian zein baina altzin unin dantza, orduan hori asko baloratzen da, batez be, kuadrilla ondixoan jute esatenian, korrua itxeko edo inguruan egoteko bentsat lagun guztiak. Hori, balorazio oso positibua. Gero, pultzerak, hau, da, oso pultzera hona, ez da plastikua, ez da purtzen telia da, zunbostu biozu, oso ondo hori be, dutxan edo traua gainera jausten bajatu ez da purtzen. Geixau, guztau jaten kontzertuak. Untzak, flipauin neban, zuzenian guztau jaten mogollon, gero ETS-etak roten eta geixo guztau jaten pila bat. Bai, Ezo eta Esteu Jomas mogollon, oso guai, oso giro politxa sortu zen gure taldian eta oso guai, eta ez dakit, gero, beste kontzertu zame superrondo pasu neban. Eta, ikutsiko zinuten ez, zare sozialetan erazuak egon ziren, hori galde negatibua, oso negatibua, batez be, zuia zelako olako jaialdi batera, zuretako berez gune seguro bat dan espazio batera, eta olako erazuak gertatzea, erazu sexistak, homofobuak eta edozein motako erazuak, ja bihurtzen dabe espazio hori inseguro edo kontu zibiltzeko eremu bat, orduan, hori jaten guztau, alatabe protokolua oso ondo zeuan, eta eraso baten bat esanean kontzertua artian salatu itzen zen, eta, modu ezberdinetan salatzen hori be komentau genuen gure artian, sirena bitartez, komunikaua irakurriz, eta 15 minutuko isilune baten bitartez edo. Eta gero, janaritza baloratzekoa. Oso, aukera ezberdinak ziren, veganuen dako eta bebai aukerak ziren, eta egisa da, lehenengo egunia ginela superberandua faltzera, orduan kriston koli etxon behar izan genula. Normala da bezala, erak hago behauta gare. Bigarren egunia lehena beskatu genuen faixa eta superronda faldu genuen. Eta, kriston punto a favor, baina kristona nahi zen partetik arpidetuz gero, doaineko arpidetza bat ematen zeben sarreria erositakuan, eta horrekin batera arpidetuz gero, irregalatzen zutuen kamiseta bat, kolore desberdinetan zuela aukeratzeko eta taia desberdinak, eta hori izan zen, flipatzen geratu ginen, oso ondo, oso posit. Eta, azkenik komentatzeko, olako jaialdixak berez eziela inbiako, baina, tamalez, itxia tokatzen dia, dirua lortzeko eta elkartasuna adierazteko presotai ez larixoi, eta zeren, mertxan azaltzen zemen bebai atortxukua, eta zuan poltza bat, bereziki aten zinua deitu zoztana, jartze bala, berritxarreken letria pasioa da hemen ezigitzea ezilegi den gutxieneko hori, baina pasioa biharrian turnoa edo txanda. Gisa da, olako lan taldetan jendiak voluntario bezala etxen da bela lana, eta dimensio olako baten, jende pila bat bia da olako jaialdi bat antolatzeko, logistikan, arduradun bezala, txandak itxen, eta, batzetik daren, mila mobiletan, eta egisa da, erak bezkertu zutela, kanpoko jendiak turnua itxia daulan. Así que, hori izan da, oso balorazio positiboa atortxui, urren urtean itxen bada, espero dugula eset, baina gauzak ikusita seguramente biako da, animatzen dutu ete jutera, superrondo pasauko zuela, oso ondo dago lantolatuta eta asko gozatuko zuela. Así que honekin batera, mentxela gatzen dut bidixua, eta ikusiko gaurrengo bideo baten.